Kaixoenei, gaurko bideoan PDF bat editatzen erakutsiko dizuet. Ba, orain dela gutxi gertatu zen, egin behar genula dokumentu bat bete behar genuen, eta ez daukagu impresora eta ez daukagu eskanerra, eta orduan, pues, denda bat erakun behar zen, ez aizzer, tal. Eta, bueno, aurkitu nuen sistema bat asko simpleago egiteko etxean. Orduan, pues, erakutsiko dizuet nola egiten duten. Hau egiteko bi aplikazio behar dira, LibreOffice behar da alde batetik eta Ocular behar da baitera. Bale? Orduan, LibreOffice-en downloadera joan goñeteke, download LibreOffice, eta hemen daude ba, bertsio ezberdinak, ba, sistema eragile ezberdinetan instalatzeko. Bale? Eta Ocularrekin berdina. Ocular hemen dago, eta hemen daude sistema eragile ezberdinak, pues, deskargatzen. Bi aplikazioek euskaraz daude, eta orduan, bueno, ba hori ekstra bat da nire ustez. Orduan, nola funtzionatzen du sistemak? Bueno, lehenengo, Ocular ireki behar da. Orduan, Ocular irekitzen da, eta hau agertuko da. Bale, agian ez daukazu euskaraz, ez dakit euskaraz eukiko ez duen. Orduan, euskaraz ez badaukazue, ezarpenetan, konfiguratu hizkuntza eta konfiguratu hizkuntzan hemen jarri behar zuen euskara, bale? Orduan, euskaraz daukagu. Ez egin behar da, fitxategia ireki behar da. Fitxategia irekitzeko, bueno, hemen eman dezako baitare. Bat dokumentua bilatzen dugu, bale? Editatu nahi dugun dokumentua bilatzen dugu. Orduan, nik dokumentua hau editatuko dut. Eta hemen, hainbat gauza. Alde batetik, nabarmentzaileak daude, bale? Nabarmentzaile horia, nabarmentzaile berdea, eta bar, hau, agian, nik pentsatet gauza akademikotarako, eta baliak badaleko lade gehiago, baina, bueno, ez dakite, igual, apunteak edo horrelako gozetarako, pues, erabilgarria bestela ezakit nik erabilpenik daukan, baina. Bale. Editatu desegin kentzeko hau zegoa, bale? Orduan, testua sartzeko egin behar dana da botoia, bale? Idaz makina jartzen du. Bueno, alt gehi bost baita ere egin daiteke. Baina, bueno, botoia hau, idaz makina jartzen du. Raspberry Pi batean, Raspberry OS-ekin erabiliet aplikazio hau, eta modu ezberdinean agertu zait, baino idaz makina ditzen zan baita ere. Jartzen zuen idatzita. Bueno, makina eskribit jartzen zuen, baino hori ez. Orduan, orain, elementu garrantzitsuak. Hau, hemen, ikusiko dugu agertzen zaigula hau, bale? Hau nio manda, agertuko zaigu hau. Orduan, hemen, jarri behar da ze letra tipo nahi dan, ze estilo eukiko duen letrak, eta ze tamaino eukiko duen letrak. Hau, gero ezin da aldatu, orduan, ni daki dela, orduan, pues, hasieratik jartzen dugu, hasieratik bilatzen dugu bat, eta jazta, bale? Eta gero idazteko, bale, pues, orduan, pintxatzen dugu, eta irekitzen dugu, idazten dugu nahi duguna, eta agertzen da horrela. Zer gertatzen da? Zergatik agertu da horren baju? Porque pintxatzen den lekua da letraren azken, oza, letraren punta, bale? Orduan, pintxatzen balin bada hor, a ber, ikusten, oza, pintxatzen den lekua izango da letrak, bueno, hau izango, segurazki, letrak bukatu dian puntua. Orduan, hori kontuan neuki eta pixkat altu pintxatu ba ondo gelditzeko, bale? Bueno, betetzen da dokumentua, pentsatuko dugu dena bete dugula. Bale ez? Osa, gaizki nago idazten, baina ikusteko, bale? Eta orduan, jungo gea fitxategira, gorde honela, eta gorde honelan jarriko diogu izen bat, eta jarriko dugu nun gordeko dugun. Nik eneko.pdf dituko jot, orduan, PDF-a irekitzen, bale, ikusiko dugu dokumentua ez dagola, osea, ateratzen dira gauza hori hauek dokumentuari itxetxita daudelako, baino ez dokumentuan inkrustatuta, bale? Orduan, zer gertatzen da honekin?
ba, bihali genula imprimatzera dokumentua, oza, barkatu, bihali genula e-mailez dokumentua, eta ez ziala agertzen hitzak. Idatzitakoa ez zan agertzen. Orduan, zer egin daiteke hori konpontzeko, pues oso errexea da. Gainera oso paso simplea da. LibreOffice irikitzen da, bale? LibreOffice-en, bueno, ireki fitxategian, topatzen dugu fitxategia. LibreOffice draw izan behar du, bale? Hau kontuan hartu, LibreOffice draw izan behar da irikitzen dana. Hemen bertan baitare egin daiteke, baino neri askoz liosoago iruditu zitzean, orduan nik gomendatzen dut horrela egitea. Pauso gehiago dira, baina nik ustez askoz erosoagoa dela egiteko. Eta orduan, fitxategira goaz, fitxategian esportatu honela, bale? Eta esportatu honela, esportatu zuzenean PDF gisa. Orduan, esportatu zuzenean PDF gisa, eta emango diogu beste izen bat. Ez da izan behar eneko.pdf, porque eneko.pdf ya existitzen da, orduan, usted ez luke lautziko. Bale? Eneko naiz.pdf bezala gorde dut. Orduan, hemen ikusi zakazu ezberdintasuna. Eneko.pdf-en ateratzen dira gauza hauek, eneko naizen ez. Eneko naizen ja dago sartuta testua. Orduan, hau bialtzen balin badagu, hau bialtzen balin badagu, ba, email batera, besteari iritsiko zaioia testua idatzita. Iruditzen zait, bastante simplea dela, oso errez egiten dela, eta oso guai etorri egitekela, ba, buelta asko ez emateko eta zuzenean egiteko dokumentuan. Orduan, pues, bueno. Zuek ezagutzen zenuten sistema hau, edo, eskenik ez dakit, nola ez naizen PDF-etan egitua, ez dakit, deskubrimentua dan, edo munduko gauza hobiena dan, bale? Ba, bueno, baten batentzako baliagarria izango zala pentsatzen dut. Eta hori, zuek ezagutzen duzu beste sistemaren bat errexago hau egiteko, ez, LibreOffice-ekin moldatzen zeat eta agian nere ohitura falta zaila egin ditena, ezakit, komentatzen baia zue, eskartuko nuke. Bueno, eta hori zen da guztia. Baliagarri ditu da zeizue, utziruzkinak, emalai, karpietu, pasalagun, eta guztiri, eta aurrengo arte.